Bi finalen ondoren hirugarrena falta zaigu. Gizonezkoen elite mailakoa Txoperena eta Alduntzin alde batetik. Okamika eta Uriondo bestetik. Eta lehendabiziko sakean hori egokitzen zaion ikusi behar dugu. Txoperena eta Alduntzin gorriz. Txoperena Leitzarra, Alduntzin Iruindarra, baina aita Leitzarra honek ere. Leitzako indarra. Eta urdinez berriz. Bizkaitarrak, gizaburuagarrak. Bata Okamika Zabala, bestea Uriondo Zabala. Lehen gusuak, amakaizpak. Eta lehendabiziko sakea gorri. Endika Uriondo profesionaletan aritu zen, urtetxo batzuk egin zituen, asegartzen. Eta gero, bestelako lan eskaintza bat izan zuen, pilotarekin zerikusirik bat ere ez zuena, goi mailako ikasketak ditu eta lan on bat eskaini zioten, pilotarekin uztartzea ezinezko zen lan bat, eta ez zuen zalantzarik izan, eta ikusten duzuenez, uztartzeko beste modu bat badauka, afizionatuetan jokatzea, eta hemen diardu, eta final batean sartua da, elite mailan. Halere, gaur aurkari gogorra dugatzeko kodaroetan, afizionatu mailan dagoen atzelaririk onen zuenetako bat, eta gaur egun Alduntzin. Bai, hala da, bi bikote oso indartsu final honetan, aurrez aurre, eta bi atzelariak maila oso altukoak, bai Alduntzin eta bai Endika Uriondo. Hasi da partida. Kantxoa. Bolea gaiztoa, edaman Alduntzinek. Oso erasokor, Okamika lemiziko tantotik haze boleaka da. Txoperena. Gantxoa. Denak erasokor. Aurrelariek biak oso erasokor. Uriondo eskatu eta atzeratu, boleaz Alduntzin. Hau, erritmo gorra, gero, Bai. Lehenengo tatua izateko gainera, oso tantu polita. Erki, Uriondo. Ederki Alduntzin ere. Ormabikoa barruan. Ondo? Eraman Okamikak. Eutsi Uriondok ere. Haze tantoa. Ongi Endika. Eta azkenean Txoperenak berak galdu du. Airea, ezker gantxoa. Txapapera joan zaiho. Bat eta huts Bizkaitarrak aurretik. Beno, hasiera oso interesgarria. Bai, oso ausart bikoteak. Bi aurrelariek oso ondo dakite tantoa bukatzen, eta, aurreko joko hori ikusteko aukera izango partidu honetan. Eta printzipioz partidu hau bai oso borrokatua eta berdindua espero dela. Bi bikotek partidu oso gogorrak izan dituzte honaino heltzeko. Bikote oso indartsuen aurka irabazi dute eta, merezitako finalerako txartela lortu dute. Orduan, partidu polita, espero dugu. Aimar Okamika. Besokakoan eraman Alduntzinek. Ja, sori ere baina botea kanpoan. Bi eta huts. Hemen duzue. Eramatera joan da, besterik gabe, baina eraman egin du, baina botea kanpoan.
Endika Uriondo, bueno, torneo oso polita egin du. Atzeko kuadroetan partidu guztietan izan da nagusi, eta bueno, ikusiko dugu final honetan nola moldatzen den, baina txapelketa oso ona egin du. Gora! 3-3, lehendabiziko 3 tantoak, urdinentzat. Okamikak eta Uriondo final aurrekoetan Karregal eta Erkiagaren aurka 22 eta 13 irabazi zuten, eta Txoperenak eta Alduntzinek Ormaetxe eta Okinenaren aurka 22 eta 12. Partidu oso gogorrak eta politak izan ziren biak. Lehenbiziko bi finalak alde handikoak irten dira, bigarren honetan 3-3 oraingoz. Bizkaitarrak aurretik orain. Apur bat desorekatuta jo du pilota hori Uriondok, txapapera aldegin dio 1-3. Eraman Uriondok. Eskatu Alduntzinek. Jasori ere. Boleaz Txoperena. Ormabikoa. Luze. Oso arroa izan da, baina asko zabaleratu da. Eta gero ez du behar beste bildu Okamikak. Angelu handia eman dio, baina handiagoa behar zuen oraindik, begira. Bai, bipareta oso arroa, baina oso urrun jonda. Eta gero aurreko orman Zabaleko txapara. 2-3, partida berdintzeko aukera Nafarrek. Ederra. Eta erreboteko zulotik amore eman behar izan du Endika Uriondok. 3. Onatx. Errebotera zijoan. Harrapatu dituzte. Abiadura hundian ateratako sakea azpi-azpitik 4-3, lehenbiziko aldiz. Aurretik Nafarrak. Txoperenak ere abiadura handia ematen dio pilotari, eta tantua bukatzen badaki. Baina nabarmenduko nuke bere defentsa oso gogorra dauka, eta fisikoki ere latza da Egoi Txoperena. Lauan punpa, indarrean zijoan hori ere Okakmikak jaso. Uriondok eskatu eta atzeratu. Alduntzin. Piserdian jo du. Ongi. Gantxoa. Txokora. Eta tanto ez du engainatu, baina ere abiadurarekin.
Erditxost. Pilota zaila jarri dio Okamikari. Bueno, eta bost eta hutseko partziala, okerrez banago, gaur partzialen eguna dela dirudi. Bai, alaxe da, bai. Indar handian zijoan nahikoa egin du Uriondogorri ustea. Hau ez du asko zobea, hori ere jaso nola gainera. Bai. Eta seira. Erki Uriondo. Oso ondo, alduntzin. Txoperena, Sotamanoz. Keinu. Atzera Itorrek. Osongi, endikaino. Sotamanoz eutxi eta zazpiter dira. Gauza zailak egiten ari da, tanto honetan. Eutxi Okamikak, ordu, eta ez du barkatu Okamikak. Ez du asmatu hemen. Kentzen. Errematerako aukera kentzen. Jaso egin du, baina horixe jaso besterik ez hemen ikusiko dugu. Tanto gogorra izan da urdinentzat, Hau, eraman egin du, baina gero errematerako aukera garbia etorri zaio. Aurreko errematearen ondorioz Txoperenari, eta ez du barkatu Leitzarrak. Meritu handiko tantoa jokatu dute defentsan, baina alere urdinentzat 6 eta 3. Indarrean doa hori ere, eta tanto 7 eta 3 haure etzen erraza. Txoperenak abiadura ematen dio sakeari. Eta pilotaleku honetan zola ikusten duzue. Ispilua du. Eta ibili egiten da hemen pilota. Bai, azpitik datozen pilota horiek atzelarientzako oso zailak dira. Bereziki hemen Zaramagako frontoian. Gantxoa. No. Eraman Okamikak. Atzera. Osongi. Txoperena boleaz. Okamikak txokora. Ordu aukera. Jartzea kosta egin zaio. Efektu handia eman dio eta kosta egin zaio jartzea. 8tik alduntzin. Olea luzea. Txokoan, zeinen ongi. Zeinen ongi bukatu duen. Zinez dotorea. 4 eta 7, bueno, tanto hila da ederra egin dute gorriek. Erremate horrekin eten du Aimar Okamikak. Aurrelariak adinkideak dira. 24 urte. Atzerariak ere, iaia, Endikak 28. Aitorrek 29.
Oh. Nio. Az erantzuna, nahiko egin du Endikak, urrundi joan behar izan du orain bolea luzea, eraman Aimarrek, motzean joa, Alduntzin Airez. Endikak eskatu eta oso ongi atzeratu. Bikain. Oso ongi, Alduntzin ere. Eta Okamikak berriz ere txokoan ikusi du zuloa. Baina txapapera joan da pilota hori. 8-4. Egoi Txoperenak aterako usakea. Aldunzinek eskatu eta ongi atzeratu. Bolea oso luzea, eraman. Ondo. Eta ezin Endikak. Bai. Bi atzelariak asko gozatzen pilota. Eta maila oso handia ematen biak. Hemen erki eskatutakoa izan da. Eta urrun jarri du pilota. Atzelari iruindarrak. Txoperenaren sakea. Atzera Okamikak. Ezkerra Airez, ezin Aldunzinek. Lau kuadroan zuen. Airez ongi moldatu hori da hor, baina ez du ongi joa izan. Pilota aldatu dute Urdinek. Nik uste agian pilota biziago bat aterako dutela. Endikari eskutik oso ondo ateratzen zaio pilota. Ikusten da beste abiadura bat ematen diola eta bueno, agian hori aprobetxatu nahiko dute. Hala ere bikote gorria oso ondo, bai Egoi aurreko kuadroetan eta bai Alduntzin atzean oso serio. Eta oraingoz, bueno, lautantuko aldea daukate. Eraman Aldunzinek. Erki hori ondo oso ongi Txoperena ere. Ederra pilotaka da. Ondo. Eta jaso Aldunzinek. Gora! Arrebotera jona izan du. Eta Goiko txapaz gora aldegin dio. Aurretik begira ze pilota jaso duen Aitorrek. Ama zuen hor pilota. Bai, guztiarekin eman dio, baina bai, gora joan zaio. 10-5.
Eraman. Gantxoa. Oso ongi Alduntzin. Jaso Uriondok. Beste gantxo bat. Alduntzinena orain gantxoa. Eta Okamikak erasorako baliatu nahi izan du pilota hori. Ez du esmatu. 11-5. Bai, lan erdiak gorrientzako eta atsedenaldia eskatu du Aimar Okamikak. Eta emaitzaren bilakaerari erreparatuta, 3 partidak ere antz puska bat izaten ari dira. Hemen ere 3-0 irabazten hasi dira. Urdinak eta orain lan erdietan 11-2 partzialaren bitartez, 11-5 aurretik Txoperena eta Alduntzin. Antzeko zerbait gertatu da lehen mailako gizonezkoen finalean. Han 3-0 eta 4-2 aurretik joan dira. Oinat Ziriarte eta Jose Luis Tabar, eta handik aurrera erabat mendean hartuta eduki dituzte Bingen Beitiak eta Beñat Mendiak, azkenean Beitia eta Mendia garaile, eta txapeldun 22-6 irabazita. Emakumeen eliteko finalean berriz Pina joan dira, eta gero 22-6 irabazi Zabaletak eta Mendizabalek Uriarteri eta Bergarari, eta hemen 3-0 Okamika eta Uriondo aurretik, orain 11-5 nagusi Txoperena eta Alduntzin. Azpi-azpitik indarrean Jaso. Beste pilota zail bat, eutsi atzelari Gizaburuagarrak. Gainean da. Txoperena, Sotamanoz. Eman egin dio. Asko positu da pilotakara hori, paretara itxatxi da, eta bueno, oso zaila zen Okamikerentzako pilota hori eramatea. Eta jokoaren ekimena aspaldi honetan gorriena izaten ari da. Oso zorrotz errematean Leitzarra. Bai, eta atzeko kuadroetan Alduntzin oso serio, pilota asko gozatzen, altuera bilatuz, eta oraingoz partidu oso ona egiten Aitor Alduntzin. Jaso Uriondok. Jaso baino gehiago, 6. Bai. Eta gero berak eman. Atzera Okamikak, bolea Aitor. Ondo. Ezkerra idez orain, Iruindarra. Erreboteko zulora doa, ezin Jaso. Abiadura ikarragarrian zijoan pilota hori. Errebotearen eragozpenez ez du gorputza liberatzerik ere izan, hemen duzue. Ikaraz tira dio kolpea, goigoitik. Zaila zen horrela jasotzea. 6-12. Bueno, aurreko 2 partidetako galtzaileek adina tanto egin dituzte. Bai. Hemendik aurrera gehiago estutzeko gaitasunik erakusten duten. Bai, frontoia nik uste Uriondorentzako oso aproposa dela. Ez da pilotari altuera handia ematen dion pilotari bat. Nik uste hori frontiz erdia abiatzen duela normalean, baina abiadura handiarekin ateratzen zaio. Orduan, oso egokia da berantzako. Atzera. Eta haze pilota eraman duen Uriondo. Ikaragarri zaila. Bai. Hori ere gainean. Txoperena. Eskatu. Eta eutsi. Oso ongi handika.
barruan da. Atzera Txoperenak. Atzera Alduntzinek. Ongi, Uriondo. Zelako defentsa Uriondok tanto honetan, Sekulakoa. Dena pilota txarra, baina horri ere ongi erantzun dio. Jaitsi egin nahi izan du. Eta ia arrastaka irten zaio. Eskutik pilota, lurrean arrastaka. 7 eta 12. Onatx. Tanto osoan agintzen ari izan dira. Bai, apur bat hanka geldian, jodu pilota hor Alduntzinek. Eta bai lurrera erori zaio. Eta partida etetea erabaki dute orain gorriek. Kontrolpean dute. Alde ederra da Bostantorena eta gainera jokoaren ekimena gehienetan beraiena izateak ere, ematen du lasaitasuna. Baina, partidu asko falta da oraindik. Oraindik ere 22ko bide luzea geratzen zaie. Eta ez dago gaizki. Indarrak eta ahaleginak dosifikatzea. Eta Okamika eta Uriondok bikote oso indartsuen aurka irabazi dute honaino iristeko. Adibidez, Igoa eta Aron Arbizuren aurka jogatu zuten, eta irabazi 22 eta 15, eta semifinaletan Karregal eta Anton Erkiagaren aurka, eta partidu oso ona egin zuten ere. Beraz, oraindik hemen partidu asko daukagu. Azpitik, jaso Alduntzinek, oso ongi. Oso ondo, Alduntzen. Pilotaka da oso ona izan da hori. Eman egin dio. Eta orain ari nintzen, txapelketa honetan parte hartu duten pilotarien zerrendari begira. Eta enpresa hundietan profesional izandakoak 3 ere badira. Urruzola, Aspen ibilitakoa. Arbizu, ura ere Aspeko pilotari izana. Eta final honetan diharduena berriz. Endika. Bai, txapelketa honetatik, bai eskolar mailan eta bai gerora senior mailan profesional asko pasa dira. Bai, Altuna, Irribarria, eta gaur egun profesionaletan dauden pilotari asko, eta asko ezagutzen dute Zaramago txapelketa. Aze pilotaka da Uriondorena. Bai, bikaina benetan. 8 eta 13. Neuri poz ematen dit. Profesionaletatik kanpo geratutakoek pilotan jokatzeko grina horri eustea. Beste lako kasuak ere ikusi izan baititugu, ilusioa galdu. Munduarekin haserretu eta hori ere ulergarria da. Baina,
Bai, baina nik uste gaur egun pilotan jokatzen duenak gustatzen zaiolako da. Orduan, bai, askok eta askok afizionatu mailan jarraitzen dute eta gainera maila oso onean. Uriondo. Ongi atzeratu hau ere. Bolea zeutsi alduntzinek. Beste pilota garbi bat. Erki zafratua. Bolea ziru indarra. Okamika. Ez du bihurritu. Oso ongi handika. Okamika. Oso pilota zaila zain. Hau ere oso pilotaka da. Tanto bizia, pilotaka da on Uriondorena. Eta aldunzinek airez eramateko zaila zuen. 9-13, bueno, 3 finaletan. Gizonezkoen elite mailako hau doa estuena. 4 tanturen abantaila polita badute. Gorriek, baina orain erreakzio polita izaten ari dira. Bizkaitarrak, gizaburuagarrak. Eta ez da hemen gauza argirik ikusten. Eta maila ederreko finala doa. Bai. Aimar Okamika. Oso ongi eutxia, bolea sartu da Aimar. Atzera, Txoperena. Erra! Hemen aurreratzeak asko balio izan du. Ezker horman sartzera zijoakion, baina aurretik jotzeko lekua izan du eta zeinen ongi bihurritu duen. Beno, hemen gauzak estutzen ari dira, 10-13. Bai, frontoia ondo errematatzen duten aurrelarientzako oso egokia da. Asko ateratzen da lurretik eta erremate on bat, bueno, tantoaren sinonimoa da normalean. Oso ongi bihurritutakoa izan da. Boleaz eman dio Galanta. Punpeirez orain. No. Ongi Uriondo. Eta Txoperenaren boleaka da. Erabat bazterrari txatxita. Geratu da. Handik ateratzen ez du asmatu. Hendika Uriondok. 14-10 sakea berreskuratu duten Aferrek. Bueno, eta esan beharra daukat, aurten trofeoak Martxoak 3 elkartarekin kolaborazioan egin direla. Datorren urtean 50 urte beteko dira Gasteizko 5 langileren hilketa gertatu zenetik. Martxoaren 3-tik, hori da. Eta, beraiekin kolaboratu nahi izan dugu. Orduan eskerrak ematea Zaramako klub osotik beraiei eta, besterik gabe hori. Nabarmentzea trofeoak beraien omenez ere egin direla. Eta oso politak dira gainera. Martxoaren 3ko gertakarien arira elkartearen ikur bat bada. Oso polita eta ari
pilota bat ezarri diote eta oso adierazgarria eta indartsua da. Aurten hemen banatuko duten saria. Eta oraingoz Nafarroara begira jarriak dira. Maila nagusiko, gizonezkoen maila nagusiko sari horiek. 5 tanto gehi sakea. Indarrean, eutsi Uriondok. Txokora, hor da Endika. Iritsi eta eman. Jaso nola baita Aitorrek. Ez du bat ere baliatu. Ez batak, besteak gutxiago berriz. Okamikak, ez da ginik, ez duen ongi neurtu pilotaren botea, zer gertatu zaio, baina besoak kakotu eta pixka bat biltzea besterik ez du egin. Bai, Ez efektorik eta ez abiadurarik. Baina Txoperena bera ere trakets modu. Hemen txeguzue, hor oso modu bitxian. Txoperinari eskuan zeharo sartu zaio pilota eta... Era bat katigatuta geratu zaio. Bai. Bueno, basakea berreskuratu dute bizkaitarrek. 11 eta 15. Aimar Okamika. Txokotik. Eta sake pozoitsua. Eraman. Alduntzinek atzera Uriondok. Una. Apur bat sartu egin zaio. Okamika. Atzera. Erreboteko zulotik, balekoa. Oso ongi Endika. Gaiztoa zuen, baina ongi jasoa. Uriondor, Mabikoa! Eraman Txoperenak, atzera Okamikak. Boleaz, Alduntzin. Leku txarrera. Eta ezin. Beno. Tanto honetan gauza politak ikusi ditugu. Alde batetik sakea Txokotik atera du Okamikak. Eta ezker hormari paraleloki sake gaiztoa gainera indarrean. Eta gero, erritmo bizi-bizian jokatu dute. Bi bikoteek izan dituzte aukerak. Bai, oso ausartor Endikak berak bipareta botatzen. Bera baino barrurago harrapatuta zeukala ikusi du. Txoperena oso hormabiko dotorea jo du. Baina Txoperenak jaso nolabait. Eta azkenean tantoa urdin 15 eta 10 aurretik izan dira. Nafarrak orain 2 tanto segidan urdinek eta hurrengo sakea ere beraiek atera ahal izango dute. Beno, oso partida polita ikusten ari gara. Oso entretenigarria, maila honekoa. Eta gainera, emaitzak ere, emozioak ere janzten du. Aurrekoak ez bezala. Aurrekoetan ez dugu emoziorik izan. Biak 22 eta 6 amaitu dira. Baina, hirugarren honetan, gizonezko eliteko honetan, bai. Zuotitu da Okamika.
Aita Uriondo ere. Sakea Urdin. Txokotik berriz ere. Bai, txokotik ateratzea semifinaletan ikusi genuen gauza bat da. Karregalek ere txokotik ateratzen zuen eta mina egiten da, txokotik ateratzen hemen. Horren ikusi dugu nola beste tantu bat lortu duen Okamikak. Eta bueno, eta markagailua hor dago, ozta, 15 eta 13ko emaitzarekin eta oso berdindua, gogorra eta ona doa azken final hau. Profesionaletan gisa horretako sakeak ateratzen ikusi genuen, azkena ikusi genuena, Txoperenaren herritarra zen, Bengoetxea 6garrena. Baina hemen Okamika gizaburuagarra menturatu da, eta lehenbizikoa pozoitsua izan da, bigarrena erantzunik gabe geratua. 13 eta 15. Boleaz Txoperena. Uriondo, urrutira. Bederatzi terditik, jaso Alduntzinek. Errau ere. Txoperena boleaz. Noraino, endika. Pisua badu, osongi eutsi dio Alduntzinek. Sotamanoa 8. Noztu Txoperenak, luze. Ezkerra idez eraman, txokora hortxe da, endika ireki. Naita. Bai, erabat naita. Tanto ederra du hau ere. Osongi. Ezker zeharra jo du hemen Txoperenak. Atzera egiteko denborarik ez zuelakoan edo. Sotamanoz tira dio kolpea. Bai, oinetara zetorren pilota hori aurreratzen saiatu da, baina, bueno, ez dio... Sopean hartu du ez zuen erraza, ez zuen batera erraza. Han jarri duenari ere eman behar zaio meritua. 16 eta 13. Sakea berreskuratu dute nafarrek. Badoa Egoi. Azpitik oso gaiztoa. Eraman Uriondo. Oso ongi endika. Nondik sartu den eta zer egin duen. Oso ondo markatu eta beste bat. Bolea, eraman Uriondok. Bolea zorain. Okamikak lagundu dio atzelariari. Alduntzin, edarra bilotak da. Saia. Eta ezin, oso ongi Alduntzin.
17 eta 13 partida ia ekarrian eduki dute bizkaitarrek, 13 eta 15 gerturatu dira, baina berriz ere badoazkie. Eta etena eskatu du orain Endika Uriondok. Bai, tanto gogorrak izaten ari dira, asko ibili beharrekoak. Gizonezkoen elite mailako finala. Gasteizen, Zaramagan. 50. edizioa gizonezkoetan, 7. emakumeetan. Bikote txapeldunak jada baditugu bi. Lehen mailan Beitia eta Mendia. Emakumeetan elite mailan Zabaleta eta Mendizabal. Eta gizonezkoetan elite mailan abantaila Politaren jabe. Lautanto gehi sakea. Txoperenak eta Alduntzinek dute abantaila hori, baina aurrez egoera makurragoak iaia ekarrian izan ditugu bizkaitarrak, eta hau ezin da erabakitzat jo inola ere. Tanto saketik. Bai. Eta Saketik egindako tantoa. bai, eta 5 tantuko aldea eta 4 faltan. Bikote gorria 22. iristeko. Alde polita daukate ja. Eraman Uriondok. Ondo Endika. Volea eta tanto. Oso zorrotz eraginkor Txoperena. 19 eta 13. Bai, goitik berako bolea oso ona dauka Egoi Txoperenak, eta bueno, partidu honetan behin baino gehiagotan erakutsi du ja. Zaramagako elite mailako txapelak jokoan. Lehitzako aurrelariak eta Iruñeko atzelariak abantaila ederra dute. 13 eta 15 gainera etorri zaizkie, baina lautanto jarraian eginez erreakzionatu dute nafarrek. Azpi-azpitik Egoik. Eta ezin eutsi Uriondok, 20 eta 13. Eta orain baia partida hautsia. Bai, gainera ematen du sentsazioa bikote gorria fisikoki oso ondo dagoela, oso indartsu. Eta, bueno, urdinentzako zai izango da markagailu honi buelta ematea.
Ongi jasoa. Eskatu eta bikain atzeratu Uriondok. Sotamanoa Okamikak. Gora! Ez dut gero da asko galdu. Galdun zinek, jeisten hasitakoren bat. Baina oso gutxi ditu galduak. Oroar, egindako asko ikusten ari gara eta partida maila honekoa doa. Bai. Bueno, eta honekin beste edizio bat joango zaigu. Aurten ere 200 eta piku parte hartzaile baino gehiago izan ditugu. Euskadi mailan parte hartze handiena uste dut daukan txapelketa dela. Eta horrek atzetik lan handia dakar, bai juntakideak eta bai klubeko pilotari eta familia asko egon dira lanean, ia bete luze hauetan. Orduan hemendik eskerrak ematea guztiei eta bueno, eta datorren urtean berriro gogo handiekin ekingo diogula lanari eta bueno, eta azkenean pilotarientzako lan egiten dugula. Be jonda izuela, Ander. Eta pozgarriena da, 50 mugarri ederra da, baina ez ezeren bukaera. Datorren urtean 51garrena eta emakumeen 8garrena. Zenbat iraundu txapelketak? Urtarrietik daramagu txapelketarekin. Bai, hainbeste pilotari parte hartuta. 5 pasei hilabete bai. Ezker zeharra Okamikak, txokora. No. Alduntzin ematera joan da. Ez du gozatu. Jaitsi. Uriondok ondo Alduntzin. Kontraerasoan Txoperena. Erki Okamika zuloa bada hor. Baina oso ongi ikusi du Uriondok. Ongi iritsi. Eta zail jarri gainera. Oso ongi. Okamikaren gantxoa. Kontraerasoan. Txoperena. Ezker Sotamanoa leku txarrera. Eta txapara! Bueno. Hau ere oso bizi jokatutako tantoa izan da. Bai. Eta Uriondoren Ezker Sotamano hau. Gorputzari bira osoa eman ez jotakoa. Asko zabaleratu da, Ezker Ormaio eta gero, Saieska etorri behar izan du Iruindarrak. Eta txapara bete-betean, 15-20 gauzak zail jarri baldin zaizki ere. Hortzak estutu eta lanean segitzen dute, fin asko bizkaitarrek. Aimar Okamikak eta Endika Uriondok. Eta bueno, eskerrak eman behar dizkiogu ere, azkenean 50 edizio hauen aurretik beste 59 daude. Urte luze hauetan frontoian, astero lanean egon den jendari, pues bueno, eskerrak ematea. Gu besterik gabe nik uste beraien lekukoa hartu dugula eta bere lanari jarraipena eman. Baina bueno, guzti honen atzean pertsona asko pasa dira. Eta lan asko ere, orduan beraiei ere eskerrak ematea tokatzen zaigu. Agintari, pilotari, epaile, entrenatzaile, klub, federazio, babesle, laguntzaile, denak eskertzen dituzte hemen banatu duten esku horrian ere.
Eta argi uzten dute, datorren urtean, 51. edizioa izango dela. Berriz ere txokotik, Aimar Okamika. Eta ezin egona, urduritasuna eragiten du horrek. Kezka. Sake pozoitsua hori ere, baina ongi moldatu da Alduntzein. Uriondo. Gainean. Ondo, Aimar. Arriskua lekutu. Gero txokoan pausatu. Ongi Txoperena. Aurrera egin du Okamikak eta gero nahi bezala edo espero bezala irten etzaionean atzelariari ustea erabaki, baina aurretik lan asko egin daude, partida ia bukaerara iritsia da eta Uriondo hortik urruti zegoen. Nezakean deus egin adierazi du keinu horrekin. Endikak. Egoi Txoperenaren azken sakea. Txalo artean. Gaizto, ongi atera du Txoperenak. Ondo. Urrundi, Garro. Gero ongi moldatu da defentsan. Alduntzin, lauterditik atzera, arrotu gabe. Gozatu gabea hori ere, Txoperenak, txokoan dejadan txamapera. Ustekabean harrapatu nahi izan du Okamika. Ez zuen oso aldeko egoera jokaldi hori egiteko. Hemen ikusiko dugu atzerakako inertziarekin. Bai, lauterditik. Zaila zen oso. 16:21. Ez da maitu, orain Zabaletik aterako du. Bai. Eraman, arro, Alduntzine osongi. Eskatu. Eta atzeratu. Eta hor. Eta ezker Orman atzelariari gaiztotzera zijoakiola iruditurik. Sartu eginda. Okamika, baina ez da pilota hori eramateko gai izan, honen bestez 22 eta 16 eta hoxe izan da finalik estuena. Ander. Bai, final polita izan da azken hau, gogorra, berdindua, baina bueno, azkenean merezitako txapelak eraman dituzte Txoperenak eta Alduntzinek. Irabazleak harrapatu behar ditugu, hementxe datozkigu biak. Bi nafarrak zintzo demonio. Aitor, zorionak. Eskerri asko. Bueno, lan asko egindako garaipena. Bai. Tantu luze izan du die eta guk igual defendatzen hor luzatu dienen pixkoat akats batzuk egin ditugu, baina partidu serioa.
gu jokatzen ibili gen modun txapelketa guzti. Bueno, aurrelariok biok oso zorrotz aukerarik izan duzuenean errematera beldurri gabe jo duzue, Egoi, eta tanto ederraskoak egin ere, bai? Bai, bueno, ginekin gutxi faiatu gara genula, baina aukerako pilotak ere aprobetxatu gara genuzela. Eta huts batzuk ere ondie, baina bueno, nik uste azkenen politik galitu dela. Errematerako aurrelari errematatzaileentzat pilotaleku ederra dau. Bai, errematatzailea baza, bai, gero bestentzat, tantoa landu, eta hoxe, pues, azkenen faio gutxikin ninda ata behar partidue, baina bueno, ongi, gustora. Atzelariarentzat askoz ere esker gaiztuagoko pilotalekua, Aitor, hor gainera Okamikak sakean hasi ere egin du, batzuetan txokotik, besteetan zabaletik, beti indarrean, eta hor pilota azkar etortzen da hemen. Bai, hor gestu azkar bota behar zaio, eta bai, esan duzuna, frontoi txarrare bai jotzaia ez denentzat. Eta, baina, bueno, alture bilatzen saiatu, batzutan ez deu lortu, baina beste batzutan bai, baina orokorren, ongi, irabazizkeo inolako kexuik ez. Eskerrik asko bikote, zorionak eta zoazte merezitako txapelak jasotzera. Eskerrik asko. Beno, sarik banaketari ekitera doaz. Eta pilotarena, 2005. Agertzen ez bada, niretzen, hortik dago bai ez, beste zenbaki bat aterako dugu. Bat, bi, eta 3. Venga, beste bat. Vale. Bueno, jarraitzen dugu. Dakizuenez oso urte berezian gaude. Txapelketaren 50 urte horren. 50 urte hauetan gauza asko gertatu dira bai auzoan, bai Gasteizen. Eta bai frontoian, noski. Aurten trofeo berezi bat egitea erabaki dugu. Martxoaren 3 elkartearekin batera pentsatu. Eta haien honenaz. Zarabagaren historiaren kapitulo mingarri horretan, gauden frontoian ere topalekua zen. Datorren urtean, martxoaren 3ko gertakarietatik 50 urte beteko dira. Auzokoak eta Gasteizkoak oso ondo ezagutzen dugu zertaz hitz egiten ari gara. Kanpotik etorri zaretenak, gonbidatzen zaituztegu historia ezagutzera, bale? Eramango duzuen trofeoa Zaramagako jendearen sentimenduaren zatitxo bat. Bueno, decía
que este año va a ser un año, bueno, es un año muy especial para Zaramaga, que 50 años no se cumplen todos los días, que el mérito es de todos vosotros, sobre todo de mucha gente que estáis aquí, lleváis muchos años en esto de la pelota. Y este año hemos querido hacer un trofeo muy especial, como homenaje también a la Asociación del 3 de marzo, que celebra su 50 aniversario el año que viene. Hemos creado este trofeo, ¿vale? En este trofeo es un trofeo que os habéis ganado por vuestros méritos, pero que sepáis que en este trofeo os lleváis algo más que un premio. Os lleváis un trocito del corazón de la gente de Zaramaga. Mesedez, Martxoak hiru elkarteko ordezkariak, Martínez Ocio, Andoni Txasko, hurbildu zaitezte, mesedez. Bueno. Ekin diote sari banaketari, lehendabizi zozketa bat egin dute, eta zozketa horretan zer banatu dituzue, Ander, pilota bat? Bai, Bengoetxeak eta Altunak sinatutako pilota bat, hainbat pilotari profesionalek sinatutako kamiseta bat, ardoa, Juan Campiñunes eskutik, eta gero Ardiaranaren eskutik gazta, ere bai. Eta orain egin zaio omenaldi bat Martxoak 3 elkartari. Eta hementxe duzue, Martxoaren 3 izeneko elkartearen irudia oinarri hartuta egindako trofeoak dira, aurtengo hauek, eta Martxoaren 3 elkarteko ordezkariei sari bana izan ere esan dizuegu, hau 50 edizioa du Zaramagako txapelketak, eta datorren urtean beteko dira 50 urte Martxoaren 3ko gertakari lazgarriaietatik, bueno, gertatu, etzen gertatu, hilketa bat izan zen, eta bueno, hau, bata bestearekin nolabait lotu nahi izan dituzte, eta horregatik eman dizkiete oroigarri horiek, eta horregatik egin dituzte aurtengo sariak horri hain loturik. Eta orain, ara, zein doan? Dario Gomez, ezkaraitarra, Errioxarra, hemen lehiaketa honetan parte hartutako pilotari ugari eta pilotari profesional ugarietako bat, eta gainera orain Gasteiztartua, bertan bizi da, eta honi ere eman diote oroigarri bat. Irudietan ikusi ditzazkegu Felix Alvarado, Ortiz eta Pablo, Zaramagako klubarentzako asko lan egin duten 3 pertsona, eta bueno, azkenean aurreko 59 edizioak aurrera atera izana, pues alde batetik beraiengatik da. Eta bueno, beste aldetik Dario hori ere eman izan diogu oroigarri hori. Zaramagan klubean asko laguntzen duen pilotari bat da, guztiongatik ezaguna, eta bueno, eskerrak emateko modu bat gure partetik berentzako. Eta orain beste txapel bat ere bai. Eskerrak ematen ari dira hemen nolabait era batera edo bestera txapelketa honen historia luzean parteide izan diren kideei, eta guk honen bestez emango diogu amaiera gaurko emankizun honi, irabazleen irudiak ikusi ahal izango dituzue jarraian, txapeldun ordeenak zein txapeldunenak,
Ander Garai, txapelketako antolatzaileetako bat, eta gaur gurekin esatari lanetan aritu zarena, hain egoki aritu zarena, eskerrik asko, eta segi lanean, eta gogorazi nahi dizuet, zein izan diren gaurko irabazleak, lehen dabiziko partida gizonezkoetan lehen mailan, Beitiak eta Mendiak irabazi dute 22-6 Iriarteren eta Tabarren aurka, emakumeetan elite mailan irabazleak Zabaleta eta Mendizabal 22-6 emaitza berberaz menderatu dituzte Uriarte eta Bergara, eta askoz estuagoa izan da hirugarren partida gizonezkoetan elite mailakoa. Han Txoperenak eta Alduntzinek 22, Okamikak eta Uriondok 16, eta esan bezala irabazleen irudiekin utziko zaituztegu. Eskerrik asko pilotazaleok, berriz arte! Gobernu irekiaren eta gizarteetxeen saiaren zinegotzia. Andoni Txasko eta Martínez Ocio, Martxoak Iruko elkarteko kideak. Mikel Pérez Alonso, Vital Fundazioaren ordezkari gisa. Nagore Elekalde, Eroskiren izenean. Nagore Ibañez, Arabako Euskal Pilota Elkartearen lehendakaria. Ane Ibañez, barkatu. Darío Gómez, pilotaria eta Saramagaren lagun mina. Eta gure Iñaki Madrazo, Saramaga pilota elkarteko zuzendari teknikoa. Bueno, nahi bai, 50. Zaramagako txapelketaren senior lehenengo mailan azpitzapeldunak Iriarte Tabar. Eta lehenengo mailan, senior primera kategorian, txapeldun handiak, Beitia Mendia. Hurrengoak, 7. edizioko emakumezkoen Zaramagako txapelketaren elite mailan azpi txapeldunak
Uriarte Bergara. Eta elite maila txapeldun handiak Zabaleta Mendizabal. Bukatzeko, 50. Zaramagako txapelketaren senior elite mailan azpi txapeldunak Okamika Uriondo. Eta senior elite maila txapeldunak Txoperena Alduntzi. Eta orain, gure esker ona pilotari guztiei, final hauetara iritsi direnei, eta 4 hilabete hauetan bizitatu gaituzten 425 inguru pilotari horiei. Gure agurra. Eta orain egingo dugu txapeldunen argazki bat, bale?
Eskerrik asko. Bale, lehenengo egingo dugu talde argazki bat. Ez? Eskerrak ere txapelketa hau posible egin duten guztiei ere, puntakideei.